Kaixo, nahi naiz Hernaniko monitore bat eta gaurkoan gapeko klase batekin natorkizue. Gapeko klase hau lehenengo beroketa bat egingo dugu eta ostean zati nagusia 3 zatitan banatu dut. Lehenengo zatian abdominalak landuko ditugu, bigarren zatian gluteoak eta azkenekoz hankak. Bale? Abdominalak lantzeko material bezala baloi bat beharko dugu, hau ondorengorako da. Belauniko godelari lurrean etzanda jarriko gara, belaunak apoiatuta eta gorputza besoa luze ditugularik altxeta. Hortaz, aurrera eramango ditugu besoak, luze jarriko gara eta gero abdominaletatik tira eginez, baloiarekin berriz ere atzera tira egingo dugu. Bale? Bigarren ariketa plantxa moduko bat izango da, baina plantxa honetarako besoak luze ditugularik jarriko gara eta lehenengoz egingo duguna 2 pausotan hankak zabaltzea izango da. Hortaz, hankak zabalduko ditugu, hankak zabaldi dauzkagunean, bera jetxiko gera, gero hankak berriz ere itxi egingo ditugu eta itxita dauzkagunean berriz ere gora igoko gera. Bale? Eta hurrengo zatira pasako gera, gluteoak lantzera. Honetarako lehenengo, hauz gora gaudelarik, oinak lurrean apoiatuta, hauz gora etzanda jarriko gera eta ipurdia lurretik altxako dugu, berriz ere jetxi eta berriz ere gora egingo dugu. Bigarren ariketa egiteko, elastiko bat beharko dugu. Nire kasuan, bizikletaren kamera zar bat hartu dut, eta honekin egingo dut. Hau ondorengorako izango da. Lurrean lagunketan jarriko gera, goma eskuekin helduta, eta goma eskuekin helduta daukagularik, oina gomaren barruan sartuko dugu, eta gomarekin gora tira egin barko dugu. Bale? Azkenekoz, hankak landuko ditugu. Hankak lantzeko lehenengo ariketa ondorengo izango da. Sentadilla bat egingo dugu, eta sentadillatikan abduktoreak landuko ditugu. Hor oina zabaldu bat. Bale? Bigarrena, goma beharko dugu. Gomarekin, lurrean etzanda jarriko gara, eskuekin goma ondo heldu, eta barruko hankan, behian dakagun oinean, kasu honetan, goma helduko dugu, ondo tiente jarriko dugu, eta aduktoreak landuko ditugu. Aduktoreak, ez abduktoreak, aduktoreak. Horretarako, hor goruntzat irengo dugu. Eta azkenekoz, bikiak landuko ditugu lurrean eserita gaudelarik, goma eskuekin helduta, tente, oina sartuta, eta oina puntan jartzea jungo bera, bikiak lantzeko. Bale? Azkeneko bi ariketa hauek, lehenengo hanka batekin egingo dugu, eta ostean bestearekin. Hortaz, bagoaz, prest! Beroketarekin hasiko gara. Lehenengo, eskipin pixkat egingo dugu. Altxa ondo belaunak, aktibatu, hartu arnasa. Bale, lurrera goaz. Eta abdominal oblikuak. Orpoak ikutzera. Animo eutxi horri. Aktibatu ondo korea. Abdominalak gogor. Eutxi horri.
Bale, gora goaz. Orain eskalpin apur bat, orpoak ipurdia ikutzera. Animo gogoratu, giharrak ondo aktibatzeaz. Bale, lurrera goaz. Lunbarrak. Honetarako, lurrean etzanda, luze eta oinak eta hankak lurretik altxata izterra lurretik banatuko dugu eta igerian egongo bagina bezala. Aktibatu ondo, lunbarrak. Oso garrantzitsua da gero lesioak ekiditeko. Vale. Zati nagusiarekin goaz. Horretarako lehenengo zati abdominalak gogoratu. Eta lehenengo ariketa, baloiarekin, rodilloa. Horretarako lurran entzango gara. Belaunak luze ditu, lurren apoiatuta ditugularik. Eta baloian apoiatuta jarriko gara. Bizkarra zuzen beti ere. Eta orain, gutxinaka baloiarekin. Aurreruntzak jungo bera. Eta berriz ere, atzera. Beste bat, aurrera goaz. Eta berriz ere, atzera. Hartu arna salasai, ariketa gogorra da eta berriz ere, aurrera goaz, beste bat. Eta berriz ere, atzera. Oso ondo, aktibatu ondo abdominalak. Beti gogor, indarra eginez. Bale, beste batekin goaz, goazen aurrera. Eta berriz ere atzera. Oso ondo. Beste batekin goaz, laugarrena. Eta berriz ere atzera. Ba, bosgarrenarekin goaz, animo! Berriz ere gora. Oso ondo, bost faltan. Goazen aurrera. Eta berriz ere atzera. Sei egin ditugu. Hartu arna salasai. Zazpigarrenarekin goaz. Bale. Baguaz. Aurrera. Bale, zazpigarrenara egina.
zortzigarrenarekin goaz. Venga, ba, animo. Ba, guaz aurrera. Eta berriz ere atzera. Vale, oso ona. Guazen horretara, 9. Eta berriz ere atzera. Tira abdominaletik ondo. Oso ona, azkenekua. Amargarrena ba. Oso ona, eta atzera. Tira abdominaletik ondo. Vale, 10. Oso ondo. Urrengo ariketarako plantxa posizioan jarriko gara, baina besoak luze ditugularik. Hortaz, posizioan jarriko gara. Eta lehenengo pausua, hankak bide moratan zabaldu. Besoak jetxi, hankak itxi. Eta gora berriz. Venga, ba. Oso ona. Animo, itxi eta gora. Iriki bera. Itxi eta gora. Hori da. Itxi eta gora. Vale, hartu arnaz pixa bat. Beste errepikan batekin goaz. Prest. Ba, guaz horretara, animo, ba. Iriki, jetxi, itxi, eta igo. Iriki, jetxi, itxi, eta igo. Venga. Venga, azkenekua. Vale, oso ona. Hartu arnasa. Gluteorekin goaz. Horretarako lehenengua. Hoz goretzen da. Oinak lurrean ditugularik. Eta ipurdia gora. Bete abdominal aktibatuta. Eta tira ondo ipurditik. Bagoaz. Gogortu ipurdi hori.
25. Bale, deskantzatu apur bat. Eta 25 errepikapeneko beste serie bat egingo dugu. Bale, prest. Hartu dugu nahiko arnasaia. Animo! Posizioan jarri eta baguaz. Bat. Bi. Hiru. Jarraitu kontatzen zuek. Hogei, 5 faltan. Oso ona, 25, bale. Glutoen bigarren ariketarekin goaz. Horretarako gogoratu goma bat edozein elastiko balio digu. Nire kasuan, bizikleta baten kamaraztar bat. Lau hanketan jarriko bera. Goma eskuekin helduta. Eta oina goma barruan sartuta. Sartu ondo goma. Ez dies egiteko. Lau hanketan jarri. Eta hanka gora. Sei. Eta 10. Jarrai. Bluetooth mode. Hemezortzi, 19 eta 20. Oso ona. Hanka aldatuko dugu. Sartu beste oina barruan. Prest. Eta baguaz. Animo. Amaika. Amabost, 5 faltan.
Eta hogei. Oso ona. Hartu arnasa lasai. Beste serie bat egin goaz. Berriro ere, lagunketan gaudelarik. Hasierako baina, barruan sartu. Jarri tirante goma. Eta gauaz horretara. Erdian goaz. Gogoratu oina bueltatzen denean erresistentzia egiteaz gomari. Oso ona. Bale, hanka aldatuko dugu. Bale, goma ondo tirante jarri. Eta bagoaz. Amar. Ama bost faltan. Eta hogei, oso ona. Bale, hartu arnasa, hirugarren zatiaren bila goaz. Gogoratu, hirugarren zatia hankak lantzeko dela. Lehenengo ariketa, ondorengo da, gogoratu, sentadilla bat, eta sentadillatik bueltatzen geranean, abduktorea, ABD, bale, prest, bagoaz horretara, hori da oso ona. Longing for the sun to wake up to the island without thee. Longing for the sun, be wake up on the island many miles away from home. Amamos, beste mar.
5, hartu arnasa. Urrengo seria, beste 5. Baina, beste aldearekin hasiko gara. Bale, bagu azorretara. Animo, gutxi falta eta. Amabost, hamar faltan! Hogei, 5 faltan! Azkenekua! Oso ona! Bale, urrengoa! Lurrean etzan da, hartu goma, aduktoreak landuko ditugu, ADD, aduktoreak. Horretarako, lurrean alboz etzan da gaudelarik, oina goma barruan sartu, ondo heldu, goma tirante jarriko dugu, eta beste oina apoio bezala ondo jarrita daukagularik, tira gora. Hogei, oso ona. Beste aldea, bagoaz horretara. Berriz ere, kontrako oina, harik lantzen ez dugun oina, apoio bezala, gogor eta finko, bagoaz horretara. Bost. Hamar. Eta 20garrena, oso ondo. Hartu arnasa. Berriz ere hasierako oinarekin. Hartu posizioa. Lantzen dugun oina, behian luze, eta lantzen ez deanari oina, finko lurrean, egonkor egon dadila, bagoaz horretara.
Amar. Hogei. Oso ona. Berriz ere, beste aldea landuko dugu. Animo amaitzen ari gara eta gutxi gelditzen da. Kontuan hartu berriz, apoio oina egonkor egon dadila. Aktibo gana, kore guztia, bai lumbar bai abdominalak aktibo dauzkagu, eta bagoaz horretara. Amaika. Amabos bost faltan. Hogei, oso ona. Bale, azkeneko ariketa faltan. Bikiak landuko ditugu. Horretarako gogoratu. Eixerita. Bizkarra zuzen daukagularik. Oina goma barruan sartuta. Goma ondo tirante jarriko dugu. Hortzen. Eta atera puntak. Oso ondo. Amar. Hogei, bost faltan. Bale, hogeita bost, oso ona, hankaldatuko dugu. Posizio hartu eta bagoaz. Amar. Hogei, bost faltan. Hogeita bost, oso ona. Bale, zutikan jarriko gara, eta goma erabili gabe bikia lantzeko beste era bat egingo dugu. Zutik gaudelarik, oin puntatan jartzea da ariketa. Horretarako, Amar.
5, oso ona. Vale. Orain, luzaketak egingo ditugu. Luzaketak egiteko. Lehenengo. Wise men said, just walk this way. Deltoidea luzatuko dugu To pixka the bat. dawn of the light. When the wind blows into your face, as the years pass you by, hear this voice from deep inside. It's the dawn of your heart. Vale, aldaketa, beste deltoidea. Close your eyes and you will find there's a jar of the dark. Naiz eta zuzenean ez ditugun biharra landu, hartu ditugun posizioengatikan, beti lantzen ditugu zozer orduan luzatzea ere ondo etortzen da. Will you send me an angel? Here I am. Will you send Vale, aldatu posizioa, tricepsa. Here I Tira ondo duk ondotikan. am. In the land of the morning star. Eskua atzean ondo jarrita. Gogoratu. Eta ondo tira. Wise men said, Vale, aldatu. your place Beste besua. in the Berdina. of the storm. Esku atzean ondo jarri. Take the road Eta ondotikan. Ondo tira bera. Just beware of the thorns. Here I am. Will you send me an angel? Here I am. Will you send me an angel? Here I am. Will you send me an angel? Here Vale, oso ondo. Bikiak luzatzeko pareta bat beharko dugu. of the morning star. Bere kasuan hemen euraren kontra ingo dut. Apoiatu. Eta aldakarekin aurre pultsioa ingo dugu. Wise men said, just raise your head and reach out for the spread. Find the door to the promised land. Just believe in yourself. Hear this voice from deep inside. Beste hanka. It's the God of your heart. Jokani. Close your eyes. Apoiatuta. You will Eta find aurre pultsioa aldaka. of the dark. Here I am. Will you send me an angel? Here I am. Will you send me an angel? Here I Oso ondo. Bai, berriz ere, lurrera goaz, am. Me an angel. lurrean etzan, Here I eta tira honetikan kuadrizepsa ondo luzatzeko. Will you send me an angel? Here I am. Will you send me an angel? Here I am. Will you send me an angel? Here I am. In the land of the morning star. Here I am. Will you send me an Bai, aldatu. Tira ondo.
Ahora que estamos más en casa, nos hemos dado cuenta de que con 4 cosas del Lidl de al lado, algunos son capaces de... Vale. Gluteoak. Horretarako, gauz goretzen. Orpoa kontrako hankaren belaunean. Esku bat barrutikan, beste kanpotikan, eta tira ondo. I lose control because of you, babe. I lose control when you look at me like this. There's something in your eyes, let it sing tonight. I'm not a child anymore, love has opened the door to a new exciting life. I lose control. I'm close to you, babe. Landatu, beste hanka. I lose control. Don't look at me like this. There's something in your eyes. Is this love at first sight? You're like a flower that grows, life just wants you to know all the secrets of life. It's all written down in your lifeline. It's written down inside your heart. Vale. Abdominalak. Hauz bera jarriko gara. Eta zirriaren postura hartuko dugu. To find our love, the place where we can hide away. You and I, we're just made to love each other now, forever and a day. Ondo. Atzera bota ikurria, eskua mugitu gabe. Eta tira ondo lumbarra luzatzeko. I lose control because of you, babe. I lose control. Don't look at me like this. There's something in your eyes that is saying Gora. tonight. I'm so curious for more, just like never Eta before. lepoa luzatuko dugu. Innocent light. It's all written down. in Beti your ere abdominala dantzitugunean, askotan lepoko aldea, atzeko aldea eta asko gortzen ditugu. Hortaz, apur bat lepoa luzatzea beti ere ondo etortzen da. Just have a dream to find our love Beste aldera, where we can hide away. You and I, though we're just eskuaren pisua jartzarekin nahikoa ez dugu indarra indarrerez. Pisua jartzarekin nahikoa. just listening Erdira apur bat, when the days of innocence are falling from the sky. And love begins now is real. As we run before you, day and day. bukatu dugu gaurko lana. Oin badakitzute, animo eta mugitu etxean.